Kaixo Winstarrak. Ongi etorri gure podcast honetara. Kaixo guztioi, ongi etorri berriz ere gure podcastera. Gaur aurreko podcasteko gaiarekin jarraituko dugu, ezta? Zeri buruz hitz egingo dugu gaurko honetan, saioa? Gaurkoan zeinbait mito gehiago ikusiko ditugu, eta haien esanahia, eragina eta barri buruzko hausnarketa egingo dugu. Milaka mito daude maitasunaren inguruan. Jada aurreko podcastean aipatu genuen araña erdia, maitasunak dena egin dezake. Maite zaituenak negare eginaraziko dizu, aurkako poloak erakargarri egiten dira. Lehenengo bistako maitasuna, jeloskortasuna, maitasunaren froga da. Benetako maitasunak dena barkatu dezake, betirako grina, zoriontxizateko bikotekidea izan bar duzu, eta hauek bezalako beste hainbat. Naiz eta guztia duten komentatzeko zerbait, gu bakar batzuetan zentratuko gara. Beraz, gehiago itxaron gabe, betirako pasioaren mitoarekin hasiko gara. Mito honek dio, harremanaren lehen garaiko pasio eta maitasun romantiko eta pasionala betirako mantentzen dela sinestea. Baina gehiago esan da, hasierako pasio hori hasiera baino ez agertzen. Baina lasaiz, horrek ez du ezan nahi maitasuna amaitzen denik, baizik eta bikote harreman iraunkorta helduetan pasio eta maitasun romantikoa nagusitzen da. Bikotearekiko afektua, dedikazioa, maitasuna, errespetua eta baita kezka erakusten duten eguneroko proben bidez. Hori da. Maitasun harremanek evoluzionatu eta eraldatu egiten dira. Etapa desberdinak igarotzen dituzte denborak aurrera egin ala. Eta auskalo, agian honena iristar dago. Mitori genero rol tradizionalak indartzen dituzten egitura patriarkalei lotuta dago. Bereziki emakumeak maitasunean eta ezkontzan betetzen duen betiko rolari. Batzuk esango duzue, baina saioa, niri hori ez zait gertatuko. Betirako izango dut pasio indartsu hori. Barkatu hau esateagatik lagunok, baina hau zientifikoki frogatuta dago. Neurozientziaren eta psikologiaren ikerketek frogatze dute lehenengo pasioak ez dutela automatikoki eraikitzen maitasun iraunkorra. Hasierako fasean, dopamina, norepinefrina eta serotonina erabat pizten dira emozio intentsiboak sortzeko, baina denborarekin sistema neurokimikoak desentsibilizatzen dira. Drogak pizten dituen neurotransmisore berdinak pizten dituzte pasio horiek. Bai, droga bezalakoak, eta horregatik daukagu drogarekin bezalako euforia efektu hori. Hala ere, efektu magiko hau normalean 6 hilabete eta 2 urte bitarteko tartea iraun dezakete. Hurrengo mitoa maitasun itsuaren mitoa da, eta kasu honetan bikotearen ganako erakarpena bere akatsak ikustea areagotzen duela adierazi nahi du, haren beharrez eta premiaz beteta egon ohi da. Maitasun itsu honek urteak iraun dezake, baina hasierako grina bukatzean oso egoera zailak eta frustragarria planteatu daitezke. Baina egoera honek atxikimendua eragin dezake, izan ere gure beharrak akatsak deuseztatzera eraman dezake, aitzakiak bilatuz eta errealitatea txikituz, edo deuseztatuz. Jarraian, benetako maitasunak dena gainditu dezake mitoaz hitz egingo dizuegu. Honek esan nahi du, benetako maitasunak bikote harreman batean sortzen diren oztopoak eta eragozpen guztia gainditu ditzakela. Gainera, mito honek berekin dakar maitasunak dena sendatzen duenaren ideia. Hau da, arazoak konpontzeko orduan mito honek onartzen du maitasunarekin nahikoa dela. Naiz eta mito honek hau guztia esan, errealitatean hau guztiz okerra da. Maitasunak ezin du dena gainditu. Bikote arazoak ez dira maitasunarekin bakarrik konpontzen. Hori oso ongi dakigu. Askotan mito hau aitzaki moduan erabiltzen da bikote harremanetan zenbait aldaketari aurrez egiteko. Eta esan behar dugu, arreta berezia jarri behar dela horrelako sinesmenekin. Kalte handia eragin dezaketelako bikote harremanetan. Ondorengo mito honek pertsonalki harritu egin gaituela esan dezakegu. Naiz eta geroz eta pertsona gehiago kontziente izan, mito hau, mito bat besterik ez dela, gure gizartean urte askotan nagusi izan den mito bat da. Hitz egiten ari garen mitoa, maite zaituena, negare ginaraziko dizu, adierazten duen mitoa da. Denbora luzez pentsatu da maitasunak sufrimendua eta negarra dakarrela. Asko dira ideia horri lotutako atsotitzak. Maitasuna dagoen lekuan mina dago. Maitasun iskartsuak dira maiteenak. Maitasun erromantikoaren ideia horrek sufrimendua normalizatzen du bikote harremanen barruan, eta maitasunean iraunkorra den zerbait bezala ulertzen du. Hala ere,
Sufrimendua, negarra eta tristura bikotarremanean jasan behar ez diren elementuak dira. Horraz, ez du esan nahi unean uneko eztabaida baten aurrean emozio horiek sortzen ez direnik. Eztabaidak ohikoak dira bikote harreman osasuntsuetan, sinesmen askotan ez bezala. Hala ere, harreman jakin batzuetan gatazkak, eztabaidak eta kalteak egunerokotasunaren parte dira, bikoterekiko maitasunik gabe. Maitasuna lehen begiratuan mitoa hitz egiten badugu, esan beharra dakau agian mito hau dala laranjarriakin batea gehien entzuten dana. Mitonen sinesmenak esan nahi du, lehen kontaktu baten aurrean beste pertsonarekin maitemintzea posible dela. Eta mito hau beti baino peti, egon da presente gizartean, baina errealitatea da lehen kontaktuan gertatzen dena erakarpen fisikoa besterik ez dela, beste pertsonan itxura fisikoak, usainak edota ahots tonuak eragindakoak. Beno, denbora bukatzen zaigu, baina beste batean mito eta elkarrizketa gehiagorekin bueltatuko gara zuekin eztabaidatzeko. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eta maitasunaren inguruko hausnarketa honetara iritsi garen heinean elkarrekin murgiltzeko aukera emateagatik. Gogoratu, podcast hau gustuko baduzue, jarraitu gaitzazuela gure Instagramean, @winstaldea, vbikoitza INIxa taldea. Eta aurrengo saioan ikusiko dugu elkar. Ez alda harrigarria zenbat mito eta gezur dauden maitasunaren inguruan? Gu behintzat harrituta gelditu ginen hauek irakurtzean. Eta harrituago hauen inguruko datuak irakurtzean. Bizitza maitasun osasuntzuz beteta egon dadila opa dizuegu. Ondo izan eta hurrengo astera arte.